Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen jasangarritasun eta ingurumen sailak ekonomia eta ogasun sailari eskatu dio premiamendu bidean gauzatzari lotutako neurri egokiak hartzeko, Berter Reziklinek zor dizkion 28,7 milioiengatik. Kopuru hori Eusko Jaurlaritzak 2020ko otsailean Zaldibarko zabortegia eraitsi ondoren lurperatuta geratu ziren bi langileak bilatzeko egin zituen lanik dagokie. Arantxa Tapia sailburuak berretsi duenez, Eusko Jaurlaritzak erabaki guztiak hartuko ditu eta bere esku dagoen guztia egingo du baliabide ekonomiko garrantzitsuak berreskuratzeko. Gogoratu behar da Berter Recycling enpresaren jabea, Jose Ignacio Barinaga, haren iloba eta administratzailea Arrati Bilbao eta Juan Etxerria ingeniaria bi prozeduretan inputatu zituztela. Baina 2021ko irailean akordio batera iritsi ziren fiskaltzarekin eta hildako bi langileen senideekin. Akordio horren arabera zuhurtziagabekeriazko homizidio baten errodunak zirela aitortu zuten, 6 hilabeteko espetxe zigorrarekin, eta Sololuze eta Beltranen senidei kalte ordaina hitzartu ondoren. Ingurumen arrazoiak irekita jarraitzen du, eta ogasun sailak premiamendu bidean hasi duen administrazio prozesuaren garapenak erabakian eragin dezake, egiteke dauden 28,7 milioiak berreskuratzen saiatzeko. Hala ere, Jaurlaritzak funts publiko horiek berreskuratzeko erabiltzen dituen EPEei buruz galdetuta, Arantxa Tapiak zuzentzen duen sailak honako adierazi du. Ezin omen da aurreikuspenik egin Eusko Jaurlaritzak zabortegia erori ondoren beregen hartutako kostuak berreskuratzeko EPEei dagokienez. Horiek ondorio horietarako hasitako jarduketen emaitzen araberakoak baitira. Bien bitartean Bizkaiko Foru Aldundiak ere 3,3 milioi euro eskatu dizkio Berter Recyclingi. Autobidean zabortegia erortzeak eta berriro irekitzeko egindako lanek eragindako kalteengatik. Kanpainaren helburua bikoitza da. Alde batetik guztiok jabetzea ohiturak aldatu behar ditugula, enpresa eta erakunde publikoetatik hasi eta gutako bakoitzeraino arlo ekonomiko eta sozial guztietan, klima aldaketari eta energia transizioari buruzko foru legea zabaltzea eta eskuragarriago bihurtzea da bigarren helburua. Nafarroan energia autokontsumoak 176 egin du gora azken hilabeteotan. Mikel Irujo ekonomia eta enpresa garapeneko kontseilariak eta Itziar Gomez landa garapeneko eta ingurumeneko kontseilariak klima aldaketari buruzko foru legea zabaltzeko kanpainaren aurkezpena nabarmendu dutenez. Navarragreen.es webgune berri bat ere martxan jarriko dutela iragarri dute. Nafarroa Green trantsizio ekologikoaren estrategian oinarritua. Estrategia horretan sartzen da zuzen ere autokontsuma bultzatzea, iturri berriztagarriak eta eraginkortasun energetiko indartzearekin batera. Industriak 20% murriztu dezan 2030erako energia kontsumoa. Guztiok jabetzea ohiturak aldatu behar ditugula, enpresa eta erakunde publikoetatik hasi eta gutako bakoitzeraino arlo ekonomiko eta sozial guztietan, aldaketa ezinbestekoa da, karbono gutxiko ekonomia bat lortu nahi badugu. Mugikortasun jasangarri eta adimendunean aurrera egiteko beharra azpimarratu du Irujok, hidrogenoetan, biogasan eta biomasan jarduerak eginez. Gomezek azaldu duenez, gobernuak estrategia horri ekin zion egungo ekoizpen ereduari alternatiba iraunkorrak sortzeko. Europako itun berdearekin edo Green Dealekin lerrokatuta eta klima larrialdiari erantzuteko gizarte aldaketak bultzatzeko. Eraldaketa plan honek hainbat jarduera ardatz biltzen ditu, hala nola eraikuntza eta energia eraginkortasuna, ekonomia zirkularraren sustapena, landa eremuaren sustapena eta berrikuntza, biodibertsitatearen kontserbazioa eta kudeaketa, energia berriztagarriak edo mugikortasun iraunkorra eta berritzailea, eta aldi berean ingurumen, ekonomia eta gizarte iraunkortasunaren ikuspegitik hainbat proiektu abian jartzeko ibilbide horri gisa balio du. Orain lege berria dutela adierazi du ingurumeneko kontseilariak, ezinbesteko tresna izango dena klima ekintzaren esparru arau emaile instituzional eta instrumental egonkor bat eskaintzen duena. Furgoak, akordonatu dute leku bat, eta gero saiatu dira, atea irekitzen, baina atea zen irekitzen gaur. Joan dira sarrera nagusira, akordonatu dute guztiak, mehatxatu gaituzte, guztiei, ezin genula hitz egin, ez oiukatu, ez ezer. Eta, etorri da autobusa, ikusten den bezala bideoan, eta sartu dira nagusitik. Irizaren partetik ez dakigu ezer, eta kontraren zuzendaritzak ere ez digu ez batzarrik ez egiten.
nor gestion ere ez du deitzen, ez ezer. Así que berdin jarraitzen dugu oraintxe bertan. Ongarren egunean gauz. Eta beti bezala. Goizeko 6:30 horrela etorri dira furgoak, akordonatu dute leku bat, eta gero saiatu dira atea irekitzen, baina atea ezin irekitzen gaur. Joan dira sarrera nagusira, akordonatu dute guztiak, mehatxatu gaituzte, guztiei, ezin genula hitz egin, ez oiukatu, ez ezer. Eta, etorri da autobusa, ikusten den bezala bideoan, eta sartu dira ate nagusitik. Irizaren partetik ez dakigu ezer, eta kontzaren zuzendaritzak ere ez digu ez batzarrik ez egiten. Nor gestion ere ez du deitzen, ez ezer. Así que berdin jarraitzen dugu oraintxe bertan. Bizikidetzaren alde, bakearen alde eta salbuespeneko espetxe politika ezarrita duten euskal preso guztiak etxeratze aldera, sarek udan izango diren mobilizazio eta jardueren berri eman du. Alde batetik, 5. bizikleta martza antolatu du uztailaren 22, 23 eta 24an, eta bestetik mobilizazioak deitu ditu Gasteizen, Iruñean, Bilbon eta Donostin ekainetik hasita abuztura bitartean. Presoen eskubideen urrapenak salatzeaz ez ezik, sarek udan aurreikusitako ekimenak publikatzeko aurreikusita dago, eta ekimen horien baitan sarek pandemiaz geroztik bertan bera utzi behar izan duen bizikleta martxa berartuko du, Euskal Herriko herri desberdinetatik pasatuko dena, eta horrez gain Euskal Hiriburuetan ere ekimen desberdinak aurreikusiko dira, batez ere jaien datetan, bai Iruñean, bai Bilbon, Donostian eta bai Gasteizen. Guk egiten dugun irakurketa, bada atestatua gezurrez beterik dagoela, gaindimentsionatua dagoela guztiz, haiena izan zelako bortizkeria eta ez gurea, eta argi dago haiek izan zirelako 60 gazte baino gehiago zauritu zituztena, horietako 2 ospitaletik pasatzera behartuak ikusi zutenak haien burua, eta guk egin genuen bakarra izan zen gure bizitzen alde borrokatzea, eta borrokatzea zilegia da, gure eskubidea da, eta beraz ez dagoela epaiketa posiblerik hori judizializatzeko. gertakariak nahiko gogorrak izan dira, eta beasaindarra izan iguan eretzat ere nahiko gogorra izan da ez festen atarian halako gertaera batekin amaitzea
nahiko borobilzi joazten festa horiek, ikusten dugu argi eta garbi eraso sexistak eta emakumeen kontrako violentzia hori existitzen dela eta aurrera eramaten dela, eta ikusi dugu ere orain arteko festa giro askotan hori gertatu dela, eta aurrerantzean hori gertatuko denik ezin dezakegu horrela aurre ikusi, baina badakigu ez, egungo egoeran eta emakumeen kontrako violentzia hori errealitate bat dela. Hala ere uste dut aurre ikuspen horiek ez ditugula egin eta ezin dugula alarmistak eta alarma egoera konstante batean bizi, justuki emakumeen askatasuna bera mugatzen. El País egunkariak gaiari buruzko erreportajea plazaratu du eta besteak beste Sandra Cardonaren hitzak jaso ditu. Cardona, Necesito Abortar Mexiko elkartearen sortzaileetako bat da eta adierazi du erabakitzeko eskubidearen aldeko mugaz gaindiko mugimenduak ari direla sortzen. Azken hilabeteetan laguntza eskaerak jaso dituzte Estatu Batuetako 6 estatutatik. Horien artean Arizona, Louisiana eta Texas. Otsailetik, Estatu Batuetatik 10 emakume jaso dituztela esan du, baina noski, bidaiatzeko baliabideak eta aukerak ez dira berdinak emakume guztientzako. Horregatik, Mexikotik ahalik eta informazio gehien helarazteko moduak bilatu nahi dituzte eta laguntzeko bideak aztertzen ari dira.
pelikula bat ondoliko. Zenein bizitie, furgoneta 8 lagun, sinestu bezaitxeko. Espetzialdizek luzetutiri dagokizonez, ez dakit beran legediz urratuten da bien edo ez, baina inkomunikazioari dagokizonez, bai. Poloniak Europar Batasuneko funtsesko eskubidien karti sinatuteko, eta horren arabera familiz zuzenien komunikateko eskubidie edo zein presaudeko moduen, edo kibileke, beran konfidentzazko abogaueaz lehengo egunetik egoteko eskubide eukibiko leke eta esteko. Ondo dauela, ondala azte 2 gitxi gora bera konsulek entzon 3. bizitie, eta haren bitxartez badakigu ondo dauela. Eta ganera, albiste barri-barriz da, baina gaur jaso dut beran lehengo eskutitzen. Eta nire espantziega hainbetarinen nintxie epaiketarako data bat, eta epaiketa horretan argitzutie zer dauen, zer ez dauen, eta aske geratutie. Errusiako eta Ukrainako gobernuek aurre akordioa lortu dute Turkiaren bitartekaritzarekin, Odesatik alez eta gariz kargatutako ontziak atera alizateko, Kremlineko iturriak aipatuta izbesti egunkariak adierazi duenez. Informazio horien arabera, Ukrainako uretan Turkiako armada arduratuko da minak eta beste edozein lehergailu kentzeaz, baita ontziak lurralden neutraleraino eskoltatzaz ere. Oraingoz plana Odesari bakarrik aplikatzen zaio. Vladimir Putin Errusiako presidenteak adierazi du Errusiak ez ditula esportazio horiek oztopatzen, eta Ukrainak beste bide batzuk erabil ditzakela. Hala nola Berdianskeko portua Azov itsasoan edo hainbat herrialdetan zehar, tartean Bielorrusian. Не мы же заминировали подходы к порту. Это Украина заминировала. Я уже много раз говорил всем нашим коллегам. Ну пусть они разминируют, и, пожалуйста, пускай корабли с зерном, груженные зерном, выходят из портов. Мы гарантируем их. Aurre akordioa aste honen erdialdean berresta aurre ikusten da. Sergei Lavrov eta Sergei Shoigu Errusiako kanpo arazoetako eta defentsako ministroak urrenez urren ekainaren 8 eta 9 Turkiako hiriburuan euren homologoekin biltzen direnean. Izbestiak aipatzen duen iturriak dio ale Ukrainarra orain trenbidez eta lurreko beste baliabide batzuen bidez ematen zaiola Europar Batasunari, eta ondorioz oraindik ez dela iritsi azken kontsumitzaileengana. Bestalde egunkari errusiarrak Ankararen bitartekaritza goraipatzen du munduko elikagaien krisia arintzeko akordio honetan. Akordioa zerealen prezioa izugarri igo den unean iritsi da, mundu osoko ale esportatzaile nagusietakoak blokeatuta egon delako. Ukraina munduko 5. bidalketen 9%. Otsailaren 24an gerra hasi zenetik 22,5 milioi tona zereal blokeatuta daude Ukrainako portuetan. Hala ere, Putin presidenteak ukatu egin du Ukrainako gerra zerealen prezioen igoeraren erantzule denik, baizik eta data luzeko arazo bat dela, pandemiaren aurretik ere hasi zena. Я уже много раз говорил. Quede claro que no es una gala, va a ser una jornada de eventos de un sinfín de deportes durante toda la mañana del 18 de junio. Es una fiesta que no es solo para ver dónde se podrá practicar y disfrutar durante toda la jornada con tan solo acercarse a los stands. Aunque la programación no está cerrada, la presentaremos oficialmente la semana previa.
2020an bertan bera utzi eta 2021an COVID-aren ondorioz egokitutako formatuan egin behar izan ostean, kaleko arteen nazioarteko erakustaldiak alde arte, ekainaren 10, 11 eta 12an itzuliko da Gasteizera. Amabosgarren edizio honetan, estatuko eta nazioarteko 30 konpainiak parte hartuko dute eta era guztietako formatuetan prestatutako 56 ikuskizun eskainiko dira hiriko ikusleen aurrean. Aurreko edizioarekin alderatuta, garrantzi handiagoko ikuskizunak izango direla adierazi dute Gasteizko udaletik. Para eso hemos diseñado un gran programa para volver a llenar calles y plazas de nuestra ciudad y disfrutar de nuevo de las artes de calle en su entorno natural. Inaugurazio ikuskizuna ekainaren 10ean ostiralean izango da gaueko 10etan Hortzmuga teatroa eta Deabru Beltzak euskal konpainien eskutik. Guztira, Gasteizko 3 konpainia, Euskadiko beste 6, estatuko beste toki batzuetako 11 konpainia eta atzerriko 10 izango dira bertan. Besteak beste ikusleek prestigio handieneko jaialdietako azken edizioetan saritutako hainbat muntaketaz gozatzeko aukera izango dute. Dokumental hau sortzen da unibertsitate garaian, unibertsitatea batera indugu eta orduan ezagutu ginen lehenengo mailan. Bertan ikusi genuen ja lehenengo mailan bakoitzak euskararekiko errealitate oso ezberdin bat genuela. Eta orduan, 4. mailan gradukarako lana egiterako orduan ikusi genuen aukera bat horri buruz gehiago ikertzeko eta horri buruz lan bat egiteko. Orduan hasi ginen ikertzen eta ikusi genuen ahotsak.eusek ikertzen zuela euskararen inguruan eta Euskal Herriko herri bakoitzean zegoera zegoen, baina ikusi genuen falta bat Euskal Herriko muga guztian, Espainiar eta Frantses estatuekin dugun muga guzti horretan, ikerketa falta zegoela edo ez zegoela material handirik. Orduan ikuste pixkat hortik sortzen dela, ez? Baita ere, jakitea euskara legalki ofiziala ez dan eremutan nola emateuen aurrea, ez dela berdina bai batzuk ezin dutela hezkuntza publiko bat euskaraz eman edo eta horrek nola eragiten duen ikustea edo transmisioan eta bilakaeran 60. hamarkadetik ze bilakara ondan, denetan berdina ondan, ez? Hor pixka jakimino hori. Hasi behar genuen zerotikan. Hasian ikertu behar genuen guain arte indazion lan guztia eta orduan, normala meza igual, zona batzutatikan kriston informazio pila lortu genuen, baina beste zona batikan etxeon ezer. Ikuste dugu egin dugula oso lan potente bat, bai dokumental aldetik izan dela ikusi duguna, baina gero ere txosten bat egin dugu, ikerketa bat egin dugu, eta hori oso baliagarria izan daiteke hemendik aurrera egongo den euskararen garapen eta sustapen guzti horretan jakiteko nondik gatozen leku bakoitzean. Gure ustez, gure aletxoa txikia ondia izan, jarri deu, euskal periferian, euskal komunitatea bintzat eman dieu, saiatu gara ematen testigantzoekin, eta espero deu etorkizun baten erabilgarria izatea ere. Zer emaitzetza. Lagun talde bat, hasteko. Bela urte batzuk beste talde batean elkartu ginenak, eta handik urte batzutara proiektu aldaketa bat egin, eta baizera sortu zen beste aurreko proiektu horretatik. Seriotasun puntua emateko proiektuari, ikusten genuen pixkat estankatuak gaundela aurreko proiektuarekin, ez genuela aurrera egiten, eta esan genuen moztu dugu hemendik de zero eta hartzen dugu beste proiektu bat, eta hasi ginen beste proiektu bat, konposaketa lan bat atzetik, eta konposaketa lan horren ostean atera genuen lehenengo diskoa. Aurrera eta zera, inoiz izan ez duzun indarra. Nik bakarrik grabatu dut bigarren diska, baina hasiera batean bai zegoela igual
kutsu handiago batez, eta gain bigarren diska honekin jasaiatu gara gehiago funky estilora eramaten gure estiloa. Eta estilo berri hori bilatzen eta guk uste finkatu dugula edo lortu dugula ere. Zerbait desberdina egitea, guk entzuten dugun musika nolabait jotzea edo. Bai, plasmatzea entzuten dugun musika hori diskoan, itxu gara bera. Gure estiloan, gure eran, baina gultzen ez antzekotasun hori bilatuz. Azkenik lehena hori, horretik komentatu dudan asuntoagatik, izan zen gure esplorazio prozesu bat. Azkenean diskorretan jorratzen ditugun estiloak, oso anitzak dira, azkenean sartzen gara eskatxoznero batetik, rumba batetik, eta gero funkilla ikutu batzuk izatera. Baina hori, da Max Mix bat horre estilo ezberdinetakoa, baina izan zen gure esplorazioa. Hortik gero atera genuen single bat, ja finkatzen zela gehiago funkirantz, eta hurrengoa izan da, orain orkesten gabiltzan diskoa. Zergatik, ez dakit zergatik. Nahi genuena, hasiera batean ez genuen oso argi ze izenburu jarri eta azken orduko gauza izan zen erabaki hori. Baina, jolastu nahi genuen pixka bat hitzekin ez, hankasartu, igual hankasartze bat izango zelakoan edo ez genekien, baina, eta hitzioko horrekin, funka, funky estiloa bilatzen genuelako eta hankasartu. Kritika sozial nahikotxo, gizarteari, bizipen ezberdinei, eta gaurre, egunerokotasunean bizitza ditugun gauza ezberdinei buruz zeiten horrekorra. Hombre, niretzat desberdintasun handiena da taldean ditu dela, ez? Gehitu dugu beste abeslari bat, gehitu dugu teklatu bat, eta batzutan ere saxofoia jotzen duena, eta niretzat desberdintasun nagusiena hori da, jende gehiago gaudela eta ja zentratu garela estilo zehatz batean eta ez dela gauza zabalda eta remix bat. Hasi zen batez ere kuarentenan. Kuarentenan egon ziren batzuk hor tiraka, proiektua itzaltzeko eta egon ziren base ezberdinak egiten. Base horietatik sortu dira bestiak eta gero oian taldera sartzean, oianek letra ezberdin pila zituen, eta joan gara letra horiek aurreko base horietan txertatzen, eta gero azkeneko haizeak, retoke guztiak ondoren joan dira. Baina lehenengo oinarria basea eta hotsa, eta gero gainontzekoa. Diskoa eta mertxan guztia kontzertutan edo guri sare sozialen bidez idatziz eskura daiteke. Eta azkenik diska honekin eskerrak eman nahi dizkiegu alde batetik Adrian Vallejori, berarekin grabatu dugulako diska, Iñaki Tristani diskaren eta merchandising guztiaren diseinuengatik, Sergio Liari, bideoklipen grabazioarengatik, Nesari bere parte hartzagatik, eta jasandako ordu pilaren grabazioarengatik, eskerrik asko. Baita kontzertuen hasieran daukagun introa grabatzen lagundu ziguten ahots eta soka guztiei eskerrik asko ere bai. Eta azkenik kuadrillako jendeari mertxanean azken kontzertutan egoteagatik. Bihotzez mila esker.